Segi bidean izan nahi du azke eutxi borrokan etxera itzuli arte. Segi bidean izan nahi du azke eutxi borrokan etxera itzuli arte. Segi bidea ez da amaitu, izan nahi dugu azke eutxi borrokan gaur ez daudenak etxera itzuli arte. Segi bidea ez da amaitu, izan nahi dugu azke eutxi borrokan gaur ez daudenak etxera itzuli arte. Dena lazai dagoela saltzen digute, ta hori hoiek bakarrik sinisten dute. Ez da aldatu bat ere egoera, ta ondo aprobetxatu egin dute aukera. Diotenez urrats batekin da bakera, jakin nahi dut hori noren arabera. Argi dago, baina ez noa erantzutera, herri askea algara horixe da kaldera. Segi bidea ez da amaitu, izan nahi dugu azke eutxi borrokan gaur ez daudenak etxera itzuli arte. Segi bidea ez da amaitu, izan nahi dugu azke eutxi borrokan gaur ez daudenak etxera itzuli arte. Dena lazai dagoela saltzen digute, ta hori hoiek bakarrik sinisten dute. Ez da aldatu bat ere egoera, ta ondo aprobetxatu egin dute aukera. Diotenez urrats batekin da bakera, jakin nahi dut hori noren arabera. Argi dago, baina ez noa erantzutera, herri askea algara horixe da kaldera. Bidea ez da amaitu, izan nahi dugu azke eutxi borrokan gaur ez daudenak etxera itzuli arte. Segi bidea ez da amaitu, izan nahi dugu azke eutxi borrokan gaur ez daudenak etxera itzuli arte. Segi bidea. Etxera itzuli arte. Segi bidea. Etxera itzuli arte. Segi bidea ez da amaitu, izan nahi dugu azke eutxi borrokan gaur ez daudenak etxera itzuli arte. Segi bidea ez da amaitu. Yep, Gabon, Kaixo, Gabon. Gabon. Mikrofonai pixkat gehiago mai batzu, favorez, bale? Lehen entzute zela ondo, baina bain Bai. hor pixka gehiago? Bai, ez aidazu, Dale, bildurri gabe, maio gehiago. A ver. Hor bai. Elegante. Hor bai. Prudentzio. Ze moduz, ondo? Ondo. Ongi. Vale, bueno, a ver, claro, gaur pixkat gitarrizketa berezia da arrazoi bategatik, eta da, normalean gitarrizketara gonbidatutako pertsonek beti ukitze dute zerbait aterata. Claro, zuen kasuan, mairi martxan dago, ez? Bai. Baina oraindik ez daukagu zer finkorik edo zer Spotify edo olako espazioetan entzuteko, ezta? Ekainean bai, baina momentuz ez. Momentuz ez. Orduan, Gagoaz. sarrera bezala horregatik jarri dugu Gorkaren beste proiektua dela Txekoslovako, izen oso grazioso dauka. Eta rolloa ere guai dago, ez? Da, azkenean pixkat hori musika dantzagarria edo musika latinoa edo euskeraz, eta mezu ona kuriosoarekin, edo ez betikoarekin. Bai, azkenean kontsumitzen den musika bat da, eta zergaitik ez egin, bueno, niretzako ona dena eta eduki on bat daukana, gaztek entzuten baute, entzun dezatela regetoi on bat, ez? Adibidez, justu entzun dugun itzuli honen mezua, nahiko presoak etxeraren aldekoa, ez? En plan, hori, enekin inoiz ikusiko nunik erregetoi bat, mezu horrekin, baina kuriosoa da. Bai, denetari dago, gero batzuk dira oso dantzagarriak, edo bankuen aurkako erregetoi bat. Bai. Azkenean badala pixkat, ez? Mezu... Igual,
orain dela urte batzuk punkian edo beste estilo batzutan emango ziren mezuak, gaur egungo hori, edabide hortan edo bide hortan. Bai. Bueno, gero sartuko gara pixkat gehiago gauza hauekin, ze orain ja, hau zen pixkat esaten dena, para romper el hielo, batzutan, hasierak batzutan ez dira errezak, elkarrizketa hauetan. Zuek gaute zetete pixkat urduri, nire oten ez pixkat urduri, orduan, baina gero ja ikusiko dezu jungo gala askoz errodatuago dena. Orduan, eskatuko dizudan lehenengo gauza da, zeuen burua aurkezteko pixka bat, bale? Hau da, gehiemat interesatzen zaidana da, jakitan nortzu zareten, non izatozen eta bar, eta espezifikoki musikarekin daukazuen erlazioa. Noiz hasi zineten gitarra jotzen, edo musikarekin harremantzen, edo hor ja, zeuen esku uste dutitza. Nire kasu, ni Asier Berrojalbiz naz, algortarra, da, musikan gure bari sartzen da bat, ez? Hasiera baten iguala aitak Souser lau akorde erakutsita gero, gitarra hartzen da, los acordes de campamento esaten dana, ez? Eta nik horregaz urte asko eta asko joindu daz, holan, ez da egiteko zerbeza tarteko baldin badagoz, da beti gitarra bat egoten zelako, eta kantatzea apur betetan, bai niko ere musika elementalek hasi nuen, txikiten da, eta akordeonista. Eta akordeonista sartu nintzen, ez da eta bi urte tart, eta ala meha bat izu, ez? Akordeonera soa zela, gero futbolera soa zela, bat eta beste, eta purtsu bete hori erlazioa moztu nuen nola baitez. Baina gero, akordatzen nintzen gana bat, ez be, hasi nintzen lagunak igual trikipoteotan dalan joten, da pandero hartzen, da... Kabuela, nini banekien akordio jotzen dalan, eta gero ni autodidata hasi nintzen akordioarekin, eta azkeneko 15 urte dira, ez du dela akordioa gainetik entzen, eta gitarra ere, bai, lo pasa que justo akordioa ez delako erresa erabaten edo zen lekura, eta gitarra bat beti inun topatzu duzu, eta horregaitik, eta apurtxu eta horrek pikaintzian apur bat, eta ja urte batzuk, eta apurka neure kasia eta holan gitarra jotzen, da akordioetatik apur bat irtetzen, eta elektrikoa ezagutzen. Horrendik ez daukat soinu finkorik ez, gitarraren soinu gogokonik ez daukat ez, nola baina, eta zinaz beste mundua zabaltzen dalako ez, elektrikoa hartze duzunan dolan. Bai. Baina, alan dabe hori, eta gero akordio hartu, da trikipotetan hasi, akordeonista punki bat, da edo zer jodaiteke, rockik gogorrena jodaiteke akordioarekin, eta azkeneko urtietan ordu gehiago nabil sartzen gitarrari, hori bai, pikain ditz, eta restasuna dauka musikarekin ordene, aurre horregaz, eta lotxa gitxi, gotezue. Esan behar nian hori, claro, akordeonista izan da bakarrik, zaizela podcast honetara etortzen, hemen gitarra jotzen jakin berrazioak. Bai gero, hortxe bagoaz. Eta hire kasuan Gorka? Ni ere algortarra, izan ere bizilagunak, eta musikan hasi nintzen txikitatik. Oroitzen naiz 5 urte nituenetik beti eskatzen dituela bateriak, eta hainbat urte joan ziren horrela. Eta 15 urteen bueltan hor, hasi nintzen punkia egiten, punk pixka bat egiten, eta gitarrarekin eta sortzen kantuak. Eta geroztik, hainbat taldeetan egon naiz, eta egia da gehien gustatzen zaidana edo hor da sortzea, ni gitarriolea naiz, baina, konposatzen dudana da baseak eta gero hortik aurrera egiten da. Hori da, izan da normalean egin dudana egun naizen taldeetan, gero bai estilo ezberdinak egin ditut eta gitarra alde batera utzita, bizio taldean ibili izan naiz rapeatzen, eta entzun berri duzuen Txekoslovako. Hori izan behar nizun, nahiko karrera eklektikoa, edo nahiko ibilbide hori, punkia, gero rapa, gero reggaetoia, gero oain... Heavya ere tarteko. Heavya ere tarteko, eta bain, honek etortzait hau de puta madre hilatzeko, eta Mairin zer egingo da dezu Mairin? Ze estilo espero dezakegu talde berri honekin? Nola esango zen duke, Asier? Dantzagarria hori seguro bai, ez? Guk bere, ez dait, azigare musika nahiko dantzagarria bai, edo izen da nahiko punkarren eurikasuan izan bebai, asko guztai izan zait bebai, gero txosnetan da lan entzun zenituen temak
Ez dait, rock martxosotxuago, Bai, dantzarritxuago bat. punk melodiko, hemen nahiko melodia gozoak aurkituko ditugu, Mairin. Bai ahotsaren aldetik, bai musikaren aldetik, baina beti punkaren kaina horrekin, bateria askar batzuk, edo distorsio bat, eta hori da pixka bat Mairi. Dantzagarria eta aldi berean kaineroa. Nolabait konpensa egiten da, zelan bateriak doble bombarekin toko da bilen, gero distortxo potentea, baina erantzuk hautsarria dauka, da nik soina jotzu kantu batzuetan, beste batzuetan gitarra eta holan, eta ez da hit, enpaste egiten da, ganea Gorkitaren ahotsa be, nahiko... Bai, ez da. Berezia. Egurtsua da, berezia eta egurtsua, ez da hit, da ez da egiten paste horrek ditu gintuen, zalan Mairiola apur bat gure barik hasi izan, germin bat zegoen hortik, Gorkitaren proiektu batzuetatik, eta ezkenean beste batzu lotu gara eta hortxe bat. Eta badago zehar orkestu eta kontzertuak edo baitugu, programata eta... Earki. Apurka. Aprobetxatuko momentutxo hau justu jaitzen dugula taldeai buruz, lehen pasatu dira zuen bideo hori jartzeko, a ber... Primizia da, Primizia total, eskerrik asko, gitarra euskerazi emateatik primizia. Bai, jauna. Bueno, orain, ea zemuz gelditzen den hau teknikoki, seguramente nahiko gaizki, baina egingo dut pinpan hau azkar ireki gelditu da como el puto culo. Bueno, ikusten da. Venga, ikusiko dugu bideoa. Etxita bazaude, dena beltzik ustean, zutitut aurrera, Mairi duen indarraz, gau luzeo. Bueno, listo, ikusi dugu bideotxoa. Eta entzun da pixkat aipatzen zenuten hori, gitarra distorsionatuak, baina goxotasuna, Iritsi gabe musikako gorrera edo. Hori da. Tartean gelditu, ez da... Garen zerbait, ez? Badago repertorioaren barruan beste kanturen bat dropeatuta eta beste... Baina... Hori gordetzen dugu zuzenetarako. Zaila da baita ere talde batean denak estilo berdineko kantuak egitea. Azkenean, talde batean beti dago pertsona desente, ez? Bai. Eta normala da bakoitzak bere aldera tiratu nahi izatea, ez? Adibidez, guk daukagu hori, nire metal taldea zakain daukagu pop-punk proiektu bat, baina horre nabari da bi taldeki gerela nahiko metalelo, orduan batzutan ere ematen dugu pixkat, hori, ze hortara, ez? Ekainaren 7an argitaratuko duzu diskoa, osorik? Ez, momentuz lehen kantua, Mairi izena kantua duena, eta... Eta purka askatzen joan gara, zenbateara bokau grabata, eta horrela botako ditugu, ez da intirrika sortzeko eta kontzertutara jendia, igurbiltzen azten etedan edo. Aprobetxatu dezakezu ja bombo kompleto amateko gauzari, lehen kontzertua non da noiz izango da? Esan badezakezu. Bilboko Irala auzoko jaietan da, ekainak 20 sortziretan Iralako auzoan, da eurek deituen gaituzte, pozitik, ze eurek ere zerbait gehiago entzun dute, sondatxoa botatzen gabiz geure kantu egaz, eta gustatzen, gustau egiten da, eta horretxe gaitin. Bai, gogoz, hasiera polita izango da. Bai gero. Así que ekainako 20 Iralako jaietan, sortziretan. Perfecto. Aprobetxatuko desateko, nire Kaban taldearen lehen singela, diskoaren lehen singela, zuena baino egun bat lehenago kaleratuko dugula, ekainaren 6. Ordan, Euskal Herriko jendea jagongo da, gurea bakarrik entzuten, zuena ez dut uste... Ez dait, edo konflikto mentalarekin, ez? Ez dute jakingo nora zuan. Hori, grazia init, justu biak hortxe hiliko gara. Orduan, ja pixkat hitz egin dugula Mairiri buruz eta bar, eta baita ere, aipatu dugu pixkat hori, ez konfliktoa ere, baina bai egoten dela beti nolabaiteko tiraia floja bat edo, ez? Kantuak sortzerako orduan. Orduan egin goizut pixkat aurkezpena elkarrezeta nola izaten diren, bale? Izaten dira 3 atal. Lehenengo atala izango da, orain sartuko garena eta da konposizioari buruzkoa. Hau da, hemen ikusiko dugu dinamikak nola diren eta bar. Gero, bigarren zati bat egongo da teknikari buruz, hau da ja, palos frikardos, ez? Zaten dena,
ikusiko dugu, ze galdera duen hor, eta gero hirugarren eta azken atala da pixkat gusto pertsonalei buruz edo influentziei buruz, pixkat baita ere jakiteko Mairin entzungu dugun hori zuen gandik pasatu den musika hori baita ere nondik etorri den edo nondik etor daitekeen, ez? Orduan, lehen galdera konposizioaren atalean buruz. Prozesua nola da? Hau da, etxetik etortzen dira ideiak, lokalean sortzen dira ideiak, bien arteko nahasketa da. Nik esango nuke etxetik heldu direla normalean idei asko. Claro, kontua da justo Mairin hasieran nila banuen proiektua egin da, ez dakit zenbat abestiekin jadanik, eta gero beste batzuk ere berriak sortu ditut, konposatu ditut nik etxean bainan, gero guzti horiek lokalean jartzen dira mankomunean, bakoitzak bere iritsia ematen du, aldatzen dira gauzak, eta horlasagoa, patroia Gorkaren burutik etorten da, ez? Hasiera baten juntain ginen gure bariko zerbaitekin, ez? Gorkak zituen zeuzkan beste aurreko proiektu batzuk erabiliz eta kantu horrek izan zen apur bat papelen blankoen krisi hori kentzeko eta, bueno, zergaitik ez hartun da ez, eta beste kide batzuekin hasi zen, eta neu euregaz juntain nintzen, bai gitarrekin, bai soinuarekin, da apurtxo germina hor hasi zen, ez? Orduen da, gero pasake bateriak eutzi berri izan zuen, gero beste mutilbete etortzen, gero bajistagaz antzeko salbeti pasa zen, eta sormenaren kontu hori papelen blankon hori esate daren moduen hautzita gero, Gorkak letra asko, letrista dalako, letra plantau, harmonia batzuk ere bai, eta gero amonkunean jarri, eta gero arreglotxoak ipini, eta dinamikak alkarren artean garatu, da gero eta strukturak eta gero bakutxe bere arregluak. Neure kasuan soinuagaz, jo que sé, fliparmelaz, da gustatzen bada eurrera, eta gero beste bere ideiak hartu, da beste ideiak hartu. Eta orduan asko gaude, batzuk erabiltzen dira, beste batzuk ez, esan dut. Nik erakusten diet etortzen zaidan guztia eta gero hortik egiten da triba bat, ez? Ikusiko hola da. Eta, hau da, esan duzuen gutxi gero era nola den, baina nahi jakin zer den lehenengo sortzen dena. En plan, lehenengo riff bat dago, harmonia bat dago, melodia bat dago, letra bat dago, en plan, nondik hasten da kantu bat? Nire kasuan hasten da gitarra riff batetik. Vale. Eta gitarra riff horri melodia bat ateratzen diot. Ahotsana. Bai. Eta segun ze melodia den eta zer ematen didan, momentu batean, batzutan egiten dut hori asmatzea edo zer esan da, ez? Edo zer gauza esan da, asmatu horrela melodia. Bai. Baina bapatean hitz bat geratzen da dagoen lekuan. Ze gustatzen zein nola geratzen den melodiaren zati horretan hitz hori naizta guztiak elkarrekin ez dute zerikusirik, baina gero letra egiterakoan hori geratuko da hor. Aha. Eta hori da fonetikagatik edo... Izango da, bai, izango da, gustatzen zaidan nola erortzen den edo zein darra daukan hitzak berak momentu horretan, melodiaren momentu horretan. Ados. Orduan, eta inoiz egin izan dezue kanturen bat melodia batetik bakarrik hasita? Eta gero jarri akordeak? Normalean. Badaukagu proiekturik, irantzun, kantantia, flautistia eta txistularize eta tinguizela jotzen dugu bai, guize irrandarra eta hor badago kantu bat edo bi badauzkagu garatzen gabizenak ere bai. Eta horren gainean, letra esatirik ere badaukagu berak proposatuta, baina gero estrukturak eta eske Gorka daukan abilezia kristona da. Osea, eta edo norke edo zer txorra esan da, berak kapasa da estrofa ateratzeko, osea. Orduen, alboan sortzaile bat eukien da esango txupa. Osea, dena askoz beharrezego da, hori bai. Da, ulertzeat. Eta gero aipatu diau, ben ja, eginda dagoenean, esango dugu, estruktura harmoniko hori melodia bat jarri zaio gainean, eta letra bat ere jarri zaio melodia horri, eta gero ja aipatu duzu arregloak etorriko iratekela, ez? Baina, esango dugu ja, hori azken ukitu hori eman eginda dagoenari, ez? Bai. Inoiz pasatzegu ere, igual, arreglo moduan
melodia txorrada gitarrarekin atera eta printzipal bihurtu. Hori ere gertatu zaigu inoiz. Ematen zena atzean egongo zen zerbait zala, baina konturatu, ostra, zer esadan txorra dago, baina zein darra daukan, ez? Jarretzagon aurretik, ez? Eta eman diezagun daukan garrantzia, ez? Edo, darko lukena eta, bueno, eska, bai, niri gustatzen zait asko zen, nik askotan joaten naiz, ja, horrela ez, nik erakusten dudanerako 1000 aldiz entzun dut, eta 1000 aldiz jo dut. Claro. Orduan gero, gustatzen zait beste ikuspegi batetik ikusten dutela, eta igual irekitzen didate ere nik ukitu ez nuen ate bat. Bai. Eta hori ongi dago. Hau, etortze zait perfecto esan dezugun hau, ze dago galdera bat egiten die dena guztiei. De hecho, galdera guztiet egin dudala elkarrizketak guztietan. Eta da galdera, bueno, pikante horietako bat, ez? Mairi zer da, demokrazia bat ala diktadura bat? Esango nuke demokrazia bat dela. Denek daukagu zer esana eta denei entzuten zaie, ez da. Edo esan nuk ere inoiz eske tarteka, inoiz kotxean temak entzunda eta noala eta heldu lokalera eta esan, tío, esta puta mierda gitarra que tocau yo, kenduin behar da de rigor. ¿Qué dices, tío, si ondo gelditzen da? ¿Qué va? Que no. Hori kasu zehatza egoten dira, ez? Baina, bai, gero ez da, galdera dago pixkat bai, gehiago baita ere, zentratuta sortzaileena denari, hau da. Kontua da askotan, eta hau niri gertatu zait, eta askori gertatzen zaigu ez, zuk dakarkizu etxetik kantu bat, askotan osorik eginda, ze daukazu, hori, adibidez, habilidade hori ez, eta gero, ostia, batzutan oso zaila da, zure aur hori, o zure seme hori, o zure alaba hori besteen esku utzi eta aldaketak jasotzea, ez? Azkenan, hortik dikoa baita pixkat galdera, esan duzunagatik, gustatzea alde mazaizu eraman eta besteen iritziak entzutean ikusten nahiko demokratikoa dela. Batzutan ere nik badakit, osea, esaten duzun hori, eta batzutan kostatzen da pentsatzea, aldatuko dute. Baina igual ez da txarra ere. Claro, eske askotan hoberako izan daiteke, dudari gabe. Dena da probatzea, gero momentuan ere probatzen ditugunean gauzak ez, izu, zergaitik ez dugu hemen zera bat egiten, gelditzen dugu, egiten dugu berriz eta, ematen dio, edo ez dio ematen, eta jazta. Argi ikusten da gero momentuan. Gero ez dakigu etxean dauken erreakzioa, gero aurrean nahiko ondo, gero etxean euskalo, osea. Ez bai nik uste dut. Bi vuelta ziren, bi vuelta! Edo ez da, edo harmonikoki igual nik edo irantzu daukagun harmonia zentzu hori, ez da, tio, zelan sartu dezakezu, akorde hau, esango, eta harmonia honetan, zentzu askorik ez dauka, baina disonantzia sortzen da, baina tampoco nos vamos a pasar de disonantes. Deteitzu txikietan, da, bueno, bai, ez da hit. Que si la menor, mi, hortxe gabe, bai. Hemen, bueno, Gabon, Potrozorri bi, hemen jendea txatean hasi dirazten, eta gero dio Masakrurkok, dio demokratikoak gara uste dut, así que imaginatzen dut zuen taldekide. Bai, basularia. Bai, basu jole gaixoak sentitzen dut, inoiz ez zaudete gonbidatu, baina eske... Bila dezala beste programa bat, ez? Edo hasi da gitarra jotzen. Eta bai, programa honetan trolak behar dira. Makina urko. Bai, haupa urko. Broma, hemen, de hecho, asko sartzen gara basu joleekin, baina basua esan beharra bokat oso guai da honi instrumentua dela. Lehen ez nuen inoiz jotzen, orain ja lanagatik gainez desente jotzen eta goza da instrumentu oso guapoa. Gitarra hobea da, baina bueno, hor gutziko dugu. Gustatu zait pixkat baita ere, azkenean nik alderrak txuletarekin hor dauzkat, baina baita ere juten naiz askotan esaten diozuen horri tiraka, ez? Eta aipatu duzu hasier, hori harmoniak, disonantzia, eta autortzeit perfecto galdetzeko. Teoria musikalik ikasi dezue eta erabiltzen dezue? Edozein mailatan, Bai, osea, berez, harmonia kontzeptuak eta sonoritateak eta naizta papel baten gainean ulertzera heldu. Gero ez da, egunerokotasunak ematen dutzu hori, botan nahi duzun hori espresatzeko gai izateko herramienta bat da, ez? Osea, zen nahi dut,
askotan zen, tío, es que esto está quedado guapo, zerraitik, ez dakit, eta askotan zentzu horrek errestasun emoten da nolabait, ez dakit, justo teklatxu horretan joten, edo gorka, tío, zauz joten, ezin do, eta hasi bat sartzen duzu, no, claro, ez hau da, ez da izerka, ez que zentzua doka, bai. Baina, detaile txikerretan bakarrik, oso txikerretan. Bai. Nik instrumentu ulertzeko bai, baina gero komposatzeko orduan daulan, detaile txikerrak zuzentzeko edo betzeko edo iradokitzeko, ez dait. Ados. Ni egiaztaten behizut, Batez. Ez, txikitan sartu ninduten hor Andres Isazin musika eskolan, eta azte bat berandago utzi nuen aspertzen nintzelako. Hau da, askotan ireki digun meloia hemen, eta da, musika eskolak eta solfeoa eta hori dena ez da gola ondo egin da, ez da umeentzako leku bat, ez da... Eta... Segun eta nun... Hori bai igual. Bai, kasualitatea da ez da, baina guk musika eskola bat daukago hemen Algortan, eta geure proiektu handela 3 urte hasi zan, jefien egon eskada, bale? Nola ditzen da, nola ditzen da? Batuta musika eskola ditzen da, hemen Algortan dagoena. Da, kontu izen zan hasiera baten, Irantzuk beste eskola batzutan lan egin dau, eta berak esaten zuen, beste erabat egon behar da hau egiteko, ez? Eta musika eskola publika gutxienez Algortan geurrarte, urtebete instrumento bat hartu barik gutxi pase behar duzu solfeo ikasten. Eski hori... Eta jende askori, askoz bez, ipinten dautzo, ez? Musika munduan sartzeko, eta bar. Eta, gero, claro, geure eskolian ere momentutik instrumento gazazten zaran, baina gero kontzeptu musikal oso potenteak eta askoz beulergarriagoak ikasten duzu, eta eskerrak hori txipa aldatzera ari den, menos los violinistas, esaten dugu moden, horre bai violinistia esan diezan artesak, ez? Baina beste musika bat eskola publikoetan da ematen hasten da. Esan dezu momentuan orain dela 3 urte izan da, bale, bai, gaur egun nik uste iritsi garela momentu batera ikusi dugula, funtzionatzen ez duen gauza bat egin ez goaz aurrera, goazen aldatzera, ez? Eta nik adibidez, ez da padak bezala zea berdinaz, nik akademia pribatu baten nabil lanean, eta igual hor baita ere, badago interes bat ikaslea alik eta denbora gehien mantentzeko, baina ez da egiten ez dare puntu interesatu batetik, evidentemente interesatzen da. Baina, nahi duguna da, umea etortzea bere ordu erdiko edo ordueteko klasera, ondo pasatzea, eta askotan, inkluso, gu daukagu liburua, barrok eskuleko liburuak. Eta ni saiatzen naiz liburuko gauzak ematen, normalean izaten direlako interesgarriak eta, baina beti izaten dira, baldin badago kantu bat nahi dezuna ikasi, esaidazu, guazen ikustera ze akorde dauzkan, eta ateratzen saiatuko, arroio. Atraktiboa egin behar dezu, Bai, gero. Eta, bueno, hori, misioa hori izan behar delako, Claro. Kultura kutsu bat sortu, eta auzoan zure partien, auzoari, ez da, jendea horbilda itxela musikara, polit batean eta erakargarri adenan artean beti, claro, hori argi, ez da, eskoa senyora bez, kulturaldetik eskoa senyora bez. Eta horrekin ere nahiko lan, ikusita nola da gazteria. Eta hau da, sonatu du pixkat, esaten dena polla vieja, baina eske, batzutan, Bai. Ikusten dira, ez? Ikusten da, kimuak ikusten dira. Bai. Herrian talde berra ikusten dituzunean, da herriko gaztetxoa dinozu, kabuela, ustekin nuen azkenekoak inena, ez, eta eskerrak, ez? Hori bai. Bai, hori egia. Ez nik dio gehien bat igual, haukazu 15-16 urteko tipo bat, ez? Da bateria jotzen duena ondo, eta esaten dizu tiba, eta ze musika gustatzen zaizu? Eta esaten edo ez dut musikarik entzuten, edo entzuten du musika komertziala, normala dela, nik ere garai hortan entzuten du musika komertziala, eta ez da ezer txarra hori. Baina da batzutan, eta ezautzen duzu, ez dakit, Guns N' Roses, eta ez... Eta, ez da zer gertatzen, baina hori, nik uste badagoela nahiko belaunaldi salto bat, milenialak garen ongatik, zeta generazioa, nik uste saltoa nahiko nabaria dela. Horrek ez du esan nahi, gazte guztia diren mierdas batzuk, eta ni gutxo menos, ez dut hori esan nahi. Bai, igerten da hori, salto hori bai badagoela, batez be klasikoetan, ez? Edo ez da, igual geure gurasoek, igual
jode, klasikorik handienak gozatu zituztelako eta geuri nolabait edo eman dizkigutelako eta geu gara urrengo eman behar dizkigunak da naiz eta guretzako jatziren los jovencitos ahí, guitarristas rockeros, ja guretzako ikusten ditugunean izan dira geuri gurasoak ikustielez, ez? Nolabait. Igual transmisio hori ez da inerreza gure partetik geuri tokatzen jakulako, ez? Ja, eta gero gara dudazkatzu jendea reggaetoia egitea Txekoslovako bezala eta hola ezin da. Ja, lo ezin da. Ya lo flipas. Ez, bromak aparte lehen esaten nunari helduta, jode, behintzat guai dago, bale, reggaetoia da edo latinoa, elektrolatinoa da orain entzuten den musika, ba, ados. Bueno, eta trapa, eta trigla, eta movida pila bat, ez? Baina, jode, behintzat mezu guai batekin egitea musika hori, ba, bai dala txalogarria, eta hori, de hecho, Fat Litchirekin ederrekin ezagutu zintuna dena bere etxean, eta jokatzen, ostia, ze kuriosoa, bai dala egiten musika bat, hori, berez relazionatzen degula gauza txarrekin, bezala entre comillas, baino mezu on batekin, ez dakit. Bai, eta gauza bat, hori kostatzen da gaur egun oraindik, bakarrik reggaetoia delako, esan nahi dut, beste musika estilo asko etorri dira ona, eta bai ez dakit, esaldi zituzten pitokeriak kantatzen rapean. Bai, noski. Gauza berdina, baina gaur egun rapa euskeraz, ez dago gaizki ikusita, ondo ikusita dago, eta normala da. Eta berdina... Eta rock and rollean ere, Bai, eske hori gertatu da guztiekin, jode, zutagarrek euskeraz jebia egiten hasi zenean, jebia eta trasha, jendeak begiratzen zion, esate zuten, hasiera baten, jendeak nahiko gaizki bezala ikuste zuela, zen metala zegoela oso erlazionatuta ingelerarekin edo gaztelerarekin. Eta argi da, beti egon behar dula norbaitek, ez? Eta norbait hori da normalean makilkada gehiena jasotzen dituena, eta urrengoei gelditzen zaie bidea erresa. Bidea zabaltzea, ez? Bidea zabaltze hori, ez? Hori egia da, Arrazoia. Bai, gero. Ba, bueno, eske, gai honi buruz egongo gineateke baitare gau osoa eta pixkat aurrera jarraituko dugu. Faltatzait azken galdera pixkat kompozizioaren arlo honetan. Eta da pixkat soinuarekin erlazionatuta, eta galdera simplea da, soinuaren oso, momentu bat, ez dakit astirik emango edan, saiatuko naiz, momentu bat, orain azalduko dizut zehaian gertatzen. A ver, Vale, azalpena garai. Lehenengo eta bain, Potrosorri puto amo, tio, benetan benetako dirua gaztaude kanal hontan, tio, biemairak primata, jazta. Vale, kontua da, Potrosorri amabik eman digula dirua, ota digun blande, bega, iba nire 5 euro, eta hori, nik premio ezela daukat zutagarren jotak ere soloa, bale? Orduan horregatik gelditu behar zendetana, eta bai. Eta hori, horregatik, bakit hasieran pixkat raro gehatzeala, baina hau da 21. mendeko musikarien sostengua. Hori ba, eta segi horrekin. Makina Potrosorri benetan, eskerrik asko, tio, eskerrik asko. Hau pai, tio. Jode, hori, galdetzen nahi ninduan hauan, ea soinuarekin ze erlazio daukezuen. Por cierto, momentu bat, Instagrama @mairi_ofiziala da, bale, eske naiz pixkat boomerra aldatuko eto antxe, Mairi _, gitxo. Gainera, hostia, marketing estrategia hona da, ze justu zuen azpian dago @mairi_ofiziala jarrita, eta zeon gaizki jarrita, orain dago ondo jarrita, jendea fijatuko da, aldatu da, eta hori geldituko da arrobarekin. Ojito. Aterako diogu gauza positiboa guztiari, bestela. Hori, galdetzen izuna da, soinuarekin oso xibaritak zeate, ala, ez dago... Esango nuke ezetz. Ez? Zure kasuan ez? Ez. Nire kasuan ez, eta uste dut ikusten dudanagatik, ez garela ere, ez dugu pasatzen ordu bat ampliarekin eta zerarekin ikusteko momentuz ez. Vale.
Vale, vale. Eta jakinik ez, gainera, osea, ez da izerreti, guapo dago edo ez dago guapo. Eta horrega zeurrera, osea... Claro. Zer guapo tema hau jotzeko, ez, eta aurrera, eta jazta, ez da, nik esango, pedaleratxua, multifectos batera zibilten naz, eta holan, da, ez da, ze emuladore diren edo ez, bea, hostia, guapo dago, edo ez. Claro. Eta jazta, ez? Eta jazta. Nada de grave gehiegi dauzka, agudo, no sé qué, ez, bla. Nazbenka bai, eta, bueno, hori... Gutxi gora bera saiatzen gara soinu on bat ateratzen, baina ez gara friki batzuk, osea, ez zentzu txarrean, ez gabiltzala... Segunetan hori esan, ze txenta ibez geure kantuak hogeko zitakoak dira, batez be txentenen eskua da, txente batera da, soinua zer dan badaki, eta gero bere atzetik. Eta gero aldaketatxoak sartu, edo bata da eta beste, eta hori ba, ez da mal guapo, o ez da menos guapo, eta ia. Egia da gero grabaketan, hor bai, ekoizpenean hor bera egon dela ere eskua sartzen, hor. Baina horretan ere baita horiarik gabe, osea, berak bai, baina gero atzetik, agindutakoa egiten, ez? Esaten dizuten egin eta jazta. Bai, gero. Ez hori mundu komplikatua da, ekoizpenarena eta hori... Movida asko da hor, movida asko da. Bai. Ados, kuriosidad zela, ze ekipo erabiliko ez lehen kontzertuan adibidez, ze ampli? Asier zure kasuan multifectosa gaz joango naz, eta listo horregaz. Simuladero guapo batzuk imeni, eta aurrera. Bai, ja adin badaukagu eta ez dugu ampliekin gora eta bere ibili nahi, eta ni ere pedalera batetik noa. Eta igual basulariak bai, eramanen du bere amplia. Eta batxeria. Edo más ja. Bai. Erraldoi, ari bai erango dut, eta ja. Baina gitarraren aldetik, justo, gu biok pedalerarekin joango gara. Aia gaur egun ja digitala nahiko topera dagoela, ez? En plan, digitala agintzen duela asko, ja. Eta, esan dezunan, ja edade bat daukagu, orain dela 2 aste edo jo genuen Eibarreko gaztetxean. Egon zaten inoiz Eibarreko gaztetxean? Ez dut ez. Vale, dago, iritsi arte esango genuke kontzertuak ematen diren lekura, igual daude, a ber, ez dut pasa nahi, baina 40 eskainera. A ber. Imaginatu, 2 mesa bugi eta bat 4x12 eta 2x12 bat, utzi genuen bizkarra hor, baina, bueno. Bueno, bero azten duzu kontzertu hori. Bai, joder, bero. Baina, esan behar dago Eibarko gaztetxea oso guapo daola, egun ematen jo alba dezue, bikain, eta joan albaldi mazarete ikustera ere zerbait, benetan kiston leku kuriosoa eta ederra dela. Teknikaren atalera pasatuko gea, baina, bueno, ez dakit zerbait nahi dezuen esan kompozizioai buruz atalez aldatu aurretik, nik uste nahiko argi ongi argi dena bai. Vale, teknikari buruz jamen bai laizter hartu beharko dituzuela gitarrak, baina, bueno, oraindik lehen galderarako ez da derrigorra, vale? Bigarrenerako ja bai. Lehen galdera da, badaukazue teknika rutinarik, egiten dezue gitarra hartutakoan zeozer rutinarioa, beroketa bat, edo eskala batzuk egin, edo horrelako zerbait? Eskala txurik edo igual, eskala maiorra, menorra, eta punto pelota, lapurua berotzen azteko, da ja, oza, eta estudietan hasi apurbet edo. Nik egia esan ez. Eta gitarra bat hartzen dezutenean eskutan hortan zer gaite dezute? Akordeak jo, edo kintaren bat, edo... Bueno, egia da gustatzen zaidala igual kaina pizka bat gehiago eman, zerbait jebiago jo edo horrela. Hasiera batean, baina gero ez dut berotzen, ez ditut eskalarik egiten, ez nire gauza beste bada, beste bide batetik doa. Claro. Bai. Zein da zuen teknika gogokoena, eta bueno, jo aldo aldima dezue, hobeto. Ni blues asko gustatzen zait, orderen ez da, bendin eta ez da izen dekon, tikiti, trikiti, ez da bez. Olako teknikatxua, ez da izeni badaukaten ere. Hartu gitarra eta jo, adibide bat? A ber, ez da,
ez da, naiz oso jaioa ere, baina... Behar nahi, motel. Hemen etzi hau inorri ezer zea txarrik egiten. Nik ulertzeat, gitarra jendeak era, blan, bakitzak bere mailan eta bere gustora jotzen dula. Bai, ari. Ez da, Bai. egon nahi. Bendinak eta... Horrego, apur bebea, ez da, despentsa, hola hasiera manten da, ez. Baina ikusi gira, ez bendinak eta mitiko Chuck Berryren slide hori ez, Horrelako txorra datxua eta hola, bai. Hola, etxian igual estudiaten duten nien da hola, bea partitua horren dekotela eta hola, ez despentsa. Ja, eta Gorka, a ber, irekazu Ni gehiago, egia da gehiago egiten dudala, beste eskuarekin, ez? Eskuina, ez? Bai, ritmoak egiteko edo muteo askarrak edo... Aha. Ba, ez dakit muteo askar bat, hola? Bai. Bale, venga, urrengo galdera. Oraindik ez gorde gitarra, teknikaren atala amaitu arte... Txea, ondoan dago. Bada espada. Claro, badago teknikaren bat edo zerbait gitarraren munduan nahi izan duzutena ikasi eta ezin izan duzutena zailegia delako, ordu asko eskatzen dituelako edo... Ba, puntoak, horrela punteonak egitea, eta tapina, tapeatzea, eta zera. Bai, hori gustagarria izan daiteke ez, oza, beti pentsatzen, jakingo ban horrelako punteon bat egiten, gozatuko nuke. Arazoa da, galdera honen bigarren zatia dela, bajo. Zerraitik ez? Aipatu dezun hori, saiatu jotzen. Ez dakit. Saiatu, venga, punteotxo bat egite, claro, oain ja asier dago en plan de, a ver se jaten dudan. Bueno. Ni tal mal. Asier, zure kasuan, badago... Osea, pues eskupako eskua, osea, kinta batzuk hain joten idea, puta, ez ez daukat, osea. Osea, Gorkak dekon habilizio hori eta harintasun hori, pentsabez. Roi super askar jauten ni pensar. Hau, kontzeju ezela, eta hau ikaslei askotan esateziat, zenbat eta askarra joan nahi, orduan da eskua suabeago eraman behar da, eta askotan pentsatzen dugu fuerte joan behar da, eta juten baldima gara, besoa daukagula gama super kontraído esaten dena, gehiago kostatzen da. Azkar juteko atoda hostia eraman behar dezu hori da, suabe, tiki. Hortik da. A ber, hau, atalau da pixkat gonbidatua puteatzeko, ez pentsatu zue bakarrik puteatzen nahi izela, Rollo txarri gabe, rollo txarri gabe, eta nik ere, hemen pasatu dira gitarristak, ni baino gutxiago jotzen zutenak, ni baino askoz gehiago jotzen zu jendeare pasatu da, esan nahi, eta beti guztiei egin die galdera hau, eta beti puteatu ditut. Baita ni baino hobea dira, ze, claro, azkenean mailaren arabera, ez? Igual, badago pertsona bat akordea jotze dituna, arroio kantautor, adibidez, ez? Eta esan du, nahi kostatu zait, ez dakit, punteo bat, adibidez. Eta gero dator, ez dakit zein esan, baino, anestesiako Mikel Casalis bat, adibidez, tipoak jotzen dula barbaridade bat, baina ari ere kostatu zitaion zerbait, eta join behar esan zuen, beste maila batean, ez baino. Bale, badago, klaro, oraindik Mairirekin ez dezue kontzerturik eman, orduan galdetu beharko dizuet entxeguekin. Badago Mairiren entxeguetan edo Mairiren repertorioan
Eta, bueno, Gorka, zure kasuan egontzaren, gitarrarekin egontzaren beste taldeetan, badago zatiren bat, izatela ensaiatzen, edo kontzertuan, eta izatela mentalki preparatzen, en plan de, bueno, preparatu ze zati komplikatu hori zetorrek eta jo behardek. Badago olako zerbait? Sentitzen dezue hori? Ez. Ez? Egia esaten baizut, ez? Inonez. Badakit esango duzula jotzeko. Hombre, claro. Hombre, claro. Ez, baina benetan. Esango nuke, osea, nire eskakintasunetik, baina dena nahiko erresa dela nik jotzen dudana. Bai. Eta igual erneago naiz aldatzen pedaleran. Claro. Igual hori da gehiago, ze kantatzen nabil, gitarra Claro. jotzen eta pedalera aldatzen. Claro. Hor dira nire momentuak, Claro. gehiago. Ikusten nola badagoen beti dago zerbait. Bai. Baino bai, ulertzen dut, claro, ez dala igual, ez dara orain reproduzitzeko moduko zerbait, zera gehiago gauza guztiak batera egite hori, ez? Eta ez ensi teknika, ados. Bai. Eta Asier, zure kasuan, gitarrarekin jote dizut. Neure Edo incluso kasuan, trikitiarekin, soinua gaz badaukat, solorik edo lan bakarrik gelitzen azena da holan, da ez da ikana aurkezpenetan da, ez da iser eta aurrean noa, eta joen behar dutela, hori bai mentalizatu egiten naiz lehenagotik eta esto es en re, eta betik hasita eta gitarrekin be bai, baina igual jo baino isiluneak batzutan. Isilunetan da holan adi egotien hori, naiz gitar jole jaioa ere ez? Horrexegatik kriston kontzentrazioa behar dut, eta inago pendiente, igual, ondo, eta nota jotzen, isiltzea gehiago kostatzen dela askotan, ez? Dano klabata joateko, baterekin klabata joateko, gorkitarekin eta urkorekin klabata joateko, tun. Bai, ez. Zorrada bat da, baina ondo egin behar da, egin behar da, isildu behar zara, eta momentua, eta nota iron behar da. Talde bezala kompakto jutearen garrantzi hori, ez? En plan, bloke bat, pum, dena batera. Bai. Ados. Justo. Vale, bueno, dauzkagu 3 galderatxo oraindik. Eta galdera hau da, galdera hasi zen tapinaren testa bezala, vale? Eta hau da, ni naizelako teknika horren oso frikia, orduan jarri nun, bueno, test behar bezala, jo zure tapinik onena. Baina, gero konturatu nintzen, badagoela jendea gitarra ikaragarri ondo jotzen duena, baina ez daukala zertan tapina bezalako teknika konkretu bat jo. Orduan, horratera nuen, testaren esango nuko beste aldea zela rifardoaren testa. Vale? Venga. Eta gero konturatu nintzen, badagoela gitarra oso ondo jotzen duen jende bat, baina ez daukala zertan, ez tapina, ez rifardoa jotzen jakin, eta atera nuen arpegioaren testa. Orduan, daukazue 3 aukera horiek. Edo zuen tapina igonena, edo zuen rifardo hori gonena, edo zuen arpegio hori gonena. 3etako bat, aukeratu eta jo. Gurea gu sortutakoa? Zuk sortutakoa, gustatzen zaizuna, en plan... Gustatzen zaizuna? Bai, izan daiteke edozer. A ver, ba. Zer da? Cuenta atrás. Vale. Cuenta atrás, bai, hemen algortako rock talde bat. Aha, ok. Por cierto, kaixo Fadlichi sartu zaigu gorantxe txatean, hor dago. Muso handi bat zuretzako Fadlichi. Grande Fadlichi. Eta esaten du Iki Hicksek Van Halenen antza daukala, jodezun riffak. Takit. Beira. Iki Hicksek esaten badu izango da horrela. Venga, Asier, zure momentua da. Tapin, riff edo arpegio, ze aukeratu goek. Ni puta idea. Volumena, eman volumena, ba, ezpa. Momento, isilik, eguna, ez adrede. Praktikatzen zegoen.
ez pentsa, ez dokate jokoenik edo ni hostirin pez. Bere segia esan puntzarra jota afuera. Bueno, baina ondo, rifa guaia. Vale, orain egingo izkizuet bi galdera gehiago eta ja pasatuko gara azken atalera, vale? Goaz 50 minutu, bueno, goaz nahiko ongi denborakin. Normalean egiten dut orduta erdi, vale? Asko jota orduta 40. Badakit ez dela ordurik onena, ez dakit, afaldu dezu ja? Ez. Vale, orduan eskerrik asko nerekin egotegatik hemen oraindik afaldu gabe, tio. Badakit ez dela kriston ordu ona ere, baina bueno. Zuri hemen egoteko aukera ematea. Bueno, hori, gero zurituko dugu elkar, baina niretzat zue gabe benetan nik ez nuke eukiko ez dara saioa egiteko aukera, así que eskertze dizuet. Esan behar nuena da hori, nik uste 11 laurden gutxi buelta hortan ja amaitu izango dugula, bale? Ikusiko gara zenbat lutzatzegean. Orduan, bi galdera falta dira. Hauela ez dira hain teknikoak, baina dira galdera kuriosoak. Eta lehen galdera da, behatz ekstra bat euki beharko bazenuten, nun eta zergaitik? Zer? Behatz ekstra bat euki beharko bazenuten, non eta zergaitik? Nik argi daukat. Non? Nik eskuonetan, apurtuta daukat, Bai, eta batzambarra apurtuta daukat, eta utxikierra ere, bai. Orduan bat gehiago eukinda, pues ez da dit, igual, Ostia. lagunin gozeak. Ostia. Bizitzan oroar danetarako, Bai, ulertzea, bai. Bai. Pixka, esan. Ez, Ja, eske. Se movi. Bai, eske. Osea, badabiz, Ja. Baina, bueno, ja jartzekotan igual, pues eskuonetan. Ez que pixkaz galditzen hau, justu anestesiako Mikel Casalizekin gertatu zitean berdina, ze nik ez nekien Mikel Casalize daukala behatzetako bat moztuta. Bai. Eta, klar, egin nion galdera, eta tipoak esan zidan, bueno, nik moztuta daukadana, osorik eukitzarekin nahikoa, eta nik en plan de, buah, tio, buah. Zizke, eta gertatzen pixkaz zentzazio, berdinak gaunik galdera egiten dit guztiei. Eta askotan ez dakit gonbidatuaren eskuan. Arazoik ez. A ver, soinua jotzeko gaima naiz ez toa ontxarto, osea, así que elegante. Eta, bueno, gitarran, pues, puarekin da. Igual arpegiak egiteko trababitzen zait, baina, bueno, hartuta diota, así que ez dago problemarik. Momentu bat, Iker, txakia txatina hon, baldimao favorez bialdu izak putezemegeri. Vale, eskerrik asko, hazlo tuyo, mod. Ez que justu moderadorea barruan eta, bueno, egin digu spam mezu bat bota digute. Eta, bueno, jendea horrelakoa da. Eta zure kasuan, Gorka, pentsatu duzu? Suposatze dut eskerrean horrela soka gehiago zapaltzeko aukera izango nukelako. Claro. Bai. Bai, ez, uste dut beste aldetik ondo noala, beste eskutik, orduan. Normalean ezkerra aipatu hori da, Ez, bai, ez da. Eta, gero dago, ez naiz horretzen norri izan zen, egun baten berrikusiko ditu gitarrezketa guztiak, ze tipo bat izan zidan, naiz duela bat tripan, eta orduan, klaro, gitarra horrela daukala, joder, bota dutena, gitarra horrela daukala jotzen eta mendik, jak, bela rollo. Espectacular, Ze ona. Jendea daukagu danerako. Bai, originala. Eta beste galdera da, zuek kontzertu batera zer eramango zenukete? Ampli on bat, gitarra txar batekin, ala gitarra on bat, ampli txar batekin. Hau da, zer da garrantzitsuagoa? Gitarra ala amplia? Osea, ampli oso txarra baldin badan ez da gitarra on bateukin, zoa señora bez. Zoa señora bez, gitarra txarra batekin, bueno, guztxina zerbait entzungo da. Nik uste dut ampli on bat eta gitarra txar bat hobetu izango dela bestea baino. Nire iritzi hortakoa naiz. Baina, bueno, batzuk esaten duten nahiago dela gitarra on batekin komodo egon, eta gero soinu teknikarek egin dezala bere magia, ampli txar horre soinua ateratzen. Bueno, galdera hau matizatu daiteke hasta el infinito, en plan, zer da gitarra txar bat, zer da ampli txar bat. Gitarrak ez du ondo sonatzen, baina afinatua mantentzen da. Ez que, claro, hor dago nahiko... Sokarik dauka, ez, claro. Osea, sokatotik mastillera horrelako zati bat dago, kontu horiek, ez? Azken atalera pasatu aurretik eta guztua pertsonaletara pasatu aurretik,
Ni momentu batean zerbeza baten bila, no? Orduan, utziko zaituztet hemen jendea entretenitzen, bale? Eta, bueno, lehen ikusi dut soinu frogan ekarri ezuela zerbait prestatuta bien artean, eta nik uste aukera ona izango litzatekela, hori, jendeari eskaintzeko, ze aukerrez baldimanago zuen lehen singlearen aurrera apen bat da, zuzenean, ezta? Zati txikitxo bat, Zati txikitxo bat. Bai. Bueno, igual bete beharko dezu beste zerbait egin, ze normalean pare bat, 3 bat minutu jute naiz, baina da, bueno, baita ere, hau jakin dezazuen, normalean gero egiten dudanean promoa, promoa, entre comillas, saretarako nahiko inutila naiz. Egiten dut, elkarrizketaren zatitxo bat igo, YouTubera, TikTokera, Instagramera eta bar. Normalean zati hau izan hori da, bale? Orduan, bueno, jakin dezazuen, joko dezuen hori entzungo dela por ahí. Zuekin uste txabaleria, esan Gorka. Claro, izatekotan bi riff enukan bat pentsatuta, baina bestea da gitarra eta akordeoarekin. Posiblea da edo ez? Bai, akordeoia hor daukazu, Bai. Eman bildurri gabe, nahi dezuen guztiak. Orduan biak egiten alditugu. Bai. Etorriko nahi hemendik 2 minutura, dena zuen esu, bale? Bikain. Orain txarte. Bai. Pasen ba. Bai. Zaude, dena mentik ustean, zutitu aurrera, mairitu erindaraz, gau luze honetan, izekuatuko ingurumak, esnatu orduko, bizitza zure eskura. Eta ingurugu bigarrena... Bale. Bai. Dut ez tegire, zure esan. Ondo, epa. Afuera. Bai, Antzeko parke, antzeko parke zure zatitik, bai? Piruta. Baina ezin da Detalle txua. Bai, ez da? Bueno, ez ditugu bete ez da 3 minutuak, así que... Tita. Hoize izan da dena gure partetik. Hortxe. Mamairi. Hortxe goiaz. Banator. Listo. Ze bukatu duzu goizegi? Bueno, ondera mar segundo. Vale. Ez que, ni esaten dizuenean juten naizela edateko zerbaiten bila, ez da broma, juten naiz araño. Claro. Eta egoten naiz de tranquiz, rollo, ja zuek zaintzei datzue jendea, así que... Hortxe, bueno, a ver, usten behiakien, klegante. Hor baldin badaude oraindik ondo. Bai, benda biltza.
De hecho, gitarra askorik entzunetetan edo neure gitarri edo dago hortxe. neuk ez dakit, baina hori bihar goizmor, bihar. Normalean igotzen dut urrengo aste artean, igotzen dut YouTubera eta igotzen dut baita ere short hori. Igual egin beharko nuke lehenago, baina eske naiz desastre puta bat gauza betetako. Baina, bueno, egiten dudanean etiketatuko zaituzte eta abisua jasoko dezue. Eta, por cierto, Ikigeisek dio, bizilagunik ez, eo. Zeurean edo geurean? Zurean, nik itzegin bakarrik egiten dut baina. Bueno, bai, badagoz, hemen ganean justo terraza bat dagoz, baina auzokoak ohituta dagoz. Bueno, vale, ja. Ondo... Ke bonito esate dute beti. Orduan, jo, olako bizilego gunekin bai, ez? Nik gure goikoak jotzen du Kaos Portres bere flauta, puta seme hori, miran eskolako flauta hori, eta da en plan de, tío, hasiko nabri nire artsenalakin egunero lata puta baten, bere flauta gora eta bera. Si ez da orduan nabera seguro. Bai, beti hori, bazkal osteko, beti hor, baina, bueno. Goizeko zazpitan ez da bitartean, nitar mal. Orduan, orain ja pasatuko azken atalera, bale? Eta, bueno, hemen daude galderak hori izan dakoa. Pixkat zuen influentziak eta gusto pertsonalak ezagutzeko. Esan beharra daukat batzuk ez direla errazak eta ulertzen dut igual momentuan kostatuko zaizuela esatea, baino, bueno, lasai hartu, en plan de... Dauzkazue galdera asko zuen influentziak esan alizateko, ez daukazu zertan dena lehenengo galdera esan, bale? Orduan, hau esan da, talde gogokoena. Eske hori ez da bat erresa, segun eta noiz, Nietzako la polla Records kriston izan da beti gaztetan, letra asko eta asko dakizkit eta oso letrazalea ez naiz, bueno, bai, naiz, baina ez daukat horretarako horimen edo trebetasunik, ez? Baina, soy superlapollista eta piperrak da olako talik, eta gero, kortatu eta horretana beti, gazterik, paru barik entzun. Hori seguro, baina gero rapari eman diot, reggaeari eman diot ere bai, eta oso folk zalea bai, oskorri number one, Eta Gorka? Bat, autotu behar dut? Berez bai, baina, bueno, esan adituzu batzuk, ez dago arazorik. Baina gogoratu, gero egongo direla galdera gehiago, non aipatu izango dituzuen gauza gehiago. Esango nuke gustatzen zait asko Mendeku Itxua. Mendeku Itxua Zutagar, hor alde hortatik hori, baserri metal edo, bai? Eta gero Fito, gustatzen zait, rock, pop, hortan, eta bestela disidentzia punkean. Zan behar dut, lehen, azkenean aipatu dut Mikel Anestesia, baina esaten ari nintzenean egon direla hemen nivel ezberdineko gitarristak, no seke, egon zen Mendeku Itxuako Isak, eta tipo horrek jotzen du, Isak Arruti, Isak Arruti. Jotzen du tipo horrek, zen bidea, eta kantatzen du, eta ze ondo kantatzen duen tipoak ere. En fin. Ostia, behin jo nuen haien ampli batekin. Utzi zidaten bai, tio. Mortala izan zen, beste gitar jolearen ampli handi horrekin, eta mortala. Latza. Eta bai, Mendeku ikusi ezu, nahi arpeiak nola inditen en plan de, Mendeku Itxua, tio, gizton grupo hona. De hecho, atera dezue Fat Litxik eta zuk bion artean egin bendezuen kantu hori? Aste honetan elkartuko gara, zurekin ere. Vale. Eta bai. Ni goten izan la barrera, baina, bueno. Bueno, baina... Hor bukatuko dezu. Ikusten duzu kozinatzen den guztia. Bai, hori bai. Eta bai, falta zaigu azkenengo koplatxo bat. Horre egingo dugu bion artean, eta... Ez que esan nion ederri, akorden progresioak gogoratzen dit pixkat Mendeku Itxuaren kantu bat. Salvamos las distancias, baina bueno. A beira. Venga, guazen aurrera. Disko favoritoa. Taldea aipatu dugu, orain disko arai dut. Asier gaixoa dago, en plan de, no me jodas. Markatu, Asier, markatu. Es que así behar naz, ze estilo, ze disko, así zaitez egurla, pitxate jamonaz. Indarrak batuz, segurazki indarrak batuz, eta beste bat tola aipatzekotan,
Morodoren cosas que contarte. Es mítico. Bai. Hori da, pixkat, rap erdi porrero rollo hori zen, ez? Morodor. Raga hori, bai, Bai. izan ere ni hortik jotzen dioteri pixka bat txekoslovakorekin. Bai, de hecho, izulin zatitxo baten izan da, mitiko rap porreroa, bai. Nik rap porreroa daitzen diot, igual gaizki dituta. Ondo azaldua. Barkatu, nola, raga deitu diozu? Bai, Ragamuffin, ez da, danza lapurbet, danza reggae, rap... Vale, ados. Bai, ni beti raga ditu izan diot baina. Bai, da neukere ikasteko, en plan, azkenean, Baina igual ni erratutan abil ere, izan daiteke. Argi dagoena, ez dut uste rap porrero deituko dionik inork ofizialki. Igual gaurtik aurrera, bai. Orduan nik uste dute, jakinda, Ragamuffin deitu, raga ditu el saiola, nik uste hobeto gelditzen dela hori jakinda, bai. Jota, Asier, ya zitezen dela. Bai, pues es que simplismo, sonido lata, no somos nada, tío, de la polla nada, tío. Horren bateriak, hori soinuarekin, esa caja ultra seca, pero con un reverb horrible, ez daizu, es que hori soinu lata hori asko gustatzen, eta berraken edo zen. Eta oso platerista ere bana ezen, plateritu asko gustatzen. Esan genezake Metallicaren zure disko favoritoa Saint Anger dela. Justak izan den hori diskoa. Hori da pixkat metal munduan dagoen meme bat, edo. Ez dezu inoiz entzun Saint Anger. Kontua da, Saint Angerreko kaja da, egin dira meme pila bat dela, rollo, ematea, badakizu zerbeza barril metalezko, horrela, dela, rollo, sonatzen duela a putos rayos, sonatzen duela super gaizki, eta da, en plan de, joder, metalik. Esan. No, komunenengo bazia bezala, baina ez dakit, baina bateria guztita, baina... Eta ez da Metallicaren lehen diskoa, zela 82 da, de los 90. Eta itxura denez dago eginda arroio con conciencia, en plan de queremos que suene a mierda la batería. Eta, bueno, si horregatik egin dit grazia esan dezunak. Rollo, gustatzen zaizu no somos nada, baina delako punkia, delako rollo... Bai, txarto, ondo sonako balitze dake gustako, osea, seguramente. Eta gero letrak, eske ez da hitz. Esan do lehen, nazela oso super fana letrekin, baina ez da izabaitik, baristok, kututxo hori mantzier, da, bai. Letra oso naga duzka, la pollak. Bai, horra ikik igual. Baina lo creo rock klasikoa ere, bai, claro. Hau ja, ikuste dezue batzutan, segun ze erantzute dezuen juten naizela baitaren nire un poco por los cerros de Úbeda, baina bueno, ze iritzi daukazu, modus operandik Lapoiaren kantuarekin egin duen bertsioa buruz. Uste duzela, ellos dicen mierda, uste duzela, ez? Bai, igual que la moda que egin zuen, la de Escorbuto, la de Historia Triste, bueno, alegina hor dago, ez? Baina, está. Y la moda, está guapísimo, ez? Baina, itxi Escorbuto paketan, ez? Eta la polla santzeko zerbait, ez? Eta modu superandi super guapo dago, eta super dantzagarria, eta, osea... Baina ez. Ados. Bai, kantu batzuk zaiak dira egiteko bertsio bat. Igual... Eta, ausartegiak. Eske nik uste du baita ere zaila dena dela... zea egitea, ez? Puretak ez mintzea da oso zaila. Bai. Eta ni pureta bezala sartzen naiz hor, En plan... Ostia, oso zaila da, zuri gustatzen zaizun gauza bat, eta ja de per se ondo dagoen gauza bati, ematea beste buelta bat, zertarako hau, bake, zertarako. Blan... Remakea, ez? Bai. Pelikuleka espastan. Hori da, bai. Ez dago beharrik, modu superandi superenak dira, Joder, bai. Himno bat da, himno bat da, eta, bueno... Hobetzea hain litzateke zaila, baina seguro eurek ere intentzio kristonarekin eta eurek benetan sentitzen dutelako hori kantua bota beharrezkoa zala, ez? Aldiz, Betagarriren agur bertsioa asko maitu dut, bez? Hori ez da etzakiten kantu bat. Agur begiluna, Betagarrirena
igual gehiago entzute dut, hori baina. Hori ere gertatu daiteke, igual gero egiten dela bertsio bat, eta nik beti gogoratzen dut Iron Maidenek egin zuen UFOren Doctor uste dut zela, eta UFOkoek esan omen zuten en plan de, hau egin dezatela horreio, hau ja zuen kantua da, da originala baino gobea. Eta baita ere gertatu da Beginekin, badakizuela Begin you. Hori, Maneskinek egin duen bertsioa oso guapo dago, da igual, jende askori gustatu altzaio originala baino gehiago, baina hori pureta bezala da, zaila da. Baina osea, bi mundu oso ezberdin direlako nik uste, baita. Igual pasten da hori modu superhandin bersio horrekin, igual pasten da, esaterako Knocking of the Heaven's Door, Guns N' Rosesena eta Dylana hain dire polo ezberdinekoak, hori tarteko gun hori topatzeak asko erakartzen du eta bestela hori kantua beste inorketzuk, asko ketzu luketelako ezagutuko. Baina La Polla eta modu superhandi Euskal Herriko kulturatxu honetan gertutxu, ulertzen dut. Zan daiteke, nire txorrada, Ez baino, bauka zentzua, igual da gertuegi daudela hori, baten zaleak direnak bestea ez entzuteko bezala eta orduan txokeak ordatuz, ez? Baina, guazen berriro ere bidean sartzera eta hau da hiru galdera hauetik zailena, egin dizuet talde gustokoena, diska gustokoena, zein uste duzu tokatzen dela? Gustatzen ez zaiguna. Ez, hori lasai, hori gero dator. Orain da kanta favoritoa. Hostia puta, Así recados por desde el plan de ¡guau! Gaixo. Claro. Geroaren hasieziak. Bai, Usted bai. Emazo, justu kantu horri pixka tirri hartu dio tamaierarako, Bueno, igual gehiegi entzuteagatik, baina zergaitik entzun duzu gehiegi. Beti jotzen dutelako. Bueno, bai. Ez baina kantu oso onak. Azireko piribiribi, kantu oso onak. Eta nire asko egotzen iten kantua da, nahiz eta ez izan La Pollana, la de Hay poco rock and roll, macho. La de Platerona. Vale. Erresa, baina ez da dutxan zagoz, eta vas a cerrar el bar, no jodas, eta zistu biziaz, tío, osea, hori momenturako, hori burea etorri zaitelako, baina gero, lo mismo musika klasikoa, osea, ez da, internetek, eta country asko gustatzen, zait, All Crowd Making Show, eta horrek tal, dipe bai, osea, eta edo hamar, tío, danetizio, ezin da. Vale, ja, lasai, orain ja galdera ez dira uste dut ez direla intzaiak. Galdera aukenduta. Galdera hau da, Euskal Herria zatitzen duen galdera, txata zatitzen duen galdera, eta agian zuen laguntasuna zatituko duen galdera. Benito Lertxundi ala Mikel Laboa? Lertxundi. Bai, nik ere. Zatitu da nirekin daukatzuen laguntasuna. Bai, ez que ez dakit, hori aitak kotxia jartzen zaulako bidaietan, batez be, osea, neuke horregaitik. Eta Bizkaia maite kantu daukalako, nahiz dakit gutxen zan, da dana, beha, bueno. Horrelako gauzatxe, baina ez be, aitan zinten gaitxik igual, nik uste. Zure kasuan, Gorka? Gehiago gustatzen zaidalako eta kalean jotzen dudalako ere. Benito Lertxundiren kanturen bat. Ados. A ber, hau, nik errespetatu behar dut jende guztiaren iritzia, batzutan zaila da, baina errespetatu behar dut, baina hau da pixkat, nola da, zinaz Twitterren batek egin zuen galdera hau, eta Lertxundi zegoen irabazten, baina musikariak ziren gehienak esaten zuten Laboa. Eta horrean petxetu nun, ingo nik galdera hau nire movida honetan, eta gero denboraldia bukatzen denean ingoet, hori, estadistikatxo bat atera. Ados. Eta Laboa dijoa irabazten, baina, ostia, Lertxundiren zale asko dago baita, Bai, musika aldetik eta harmoniak eta, eske, Laboak esperimentazio ya doka, harmonia aldetik eta disonantzia gehiago, eta,
nota intermedio asko auska. Zitar baten moduan katatzen da. Nahi baduzu erresago sartzen da Benito Lerxundi, Seguramente. lehenengo entzunaldi batean. A ber, laboada batzutan da entzuteko gogorra. En plan, joder. Eta rokoso egiten egin daiteke, bai. Baina, claro, hor dago baita ere bere magia, ez? Bere zitasun hori. Ados, hau da baita ere galdera bat, ez dauka gustu egin erlazio askori, baina egiten dut, bueno, por las risas esaten dena. Kontzertuen aurretik alkola bai edo ez? Bueno, alkola diot, baina, bueno, horrutziko. Bat edo bi. Cerveza, ez borratxera. Cerveza. Iru, pasabari, tío. Pasabari, bai. Nure kasuen bai. Normalean alda ez baldin bada gauza bereziren bat, egon behar duzula beste leku batean eta ez dagoela alkoholik, ez baldin badago, igual egiten dut, baina esatizut patxara non bat eta zigarrotxo bat, bai. Bai, ez? Bai. Ados. Eta txikoslovakos jantzteko... Ja, bai, behar duzu zerbait. Hau da, galdera hau egiten dut, por la mítica hori ez, dagoen, eta segurazki oraindik ere gaur egun guraso askok eukiko duten sentsazio hori, betiko sexo drogaz eta rock and roll, ez? Eta mundu honetan bat droga asko eta gentuza asko mugitzen den ze hori, eta gehienek esaten dute hori, bueno, kaina pare bat, zerbait, batzuk ezerrez, oso, uste dut inork ez duela esan, bai, ni jartzen naiz hasta las trancas eta gero igotzen naiz eszenatokira, ez? Karo, baina hor ere sartzen da zenbatero sartzen zara eszenatoki batean, ez? Claro. Baldin bada gutxi, ez? Basoaz, parranda egiten duzu, jotzen duzu, eta listo, baina astebururo jo behar baldin badezu, ez da gauza bera. Claro, bai, ulertzen dut, bai. Astero parranda gogorra egitea, igual, 20 urterekin, bueno, baino, ja... Por culo hartzeraino joan, jo, eta markatu, baina zoaz, zerbait eskaintzera, baina aldi berean lan egitera. Orduan, nahi duzu dena ondo atera dadila, nahi duzu dena bikain jutea, baina gero normalean nahi duzuna da etxeratu. Claro, bai. Eta erabat ados nago, en plan... Kenduta kontzertu bat, joan zitzaigula pixkat eskutatik, situazioaren gatik. Bueno, gerta daiteke, segun eta fuera zein dan, Bueno, esango, esplikatuko izan, eta ja badakit egongo dela norbait, ez dakit dagoen norbait gitarrizista guztiak ikusi dituena, baldin badago barkatu, ze egongo dara potrotatik gora ja gauza berdinak entzuteaz. Baina, nik azkenean zuek ez dut ditzegin, hau ez? Bueno, sin más. Gu eman kontzertu bat Brinkolako festetan, eta ekipoak gu jartze genuen, eta gu ginen azkenak jotzen, orduan lehen soinu proba egin genuen guk, eta ginen 3 talde. Eta iritsi ginen ekipoa montatzeko eta bar, arratsaldeko 5 iritsi ginen lekura. Eta jotze genuen gaueko 1:30. Eta iritsi ginen, eta lehenengo gauz ezen zen, nahi duzu kaina bat? Eta zen genuen, bai. Eta bukatu genen, nahi duzu beste kaina bat? Bai. Peligroso. Eta, klaro, iritsi ginen 1:30, baina ja, ez dituten ikaragarri mozkorrak, baina, bueno, ja, geunden, gehien ni eta abeslaria, hori esan beharra daukat, etzela talde guztia izan, gehien bat ni eta abeslaria. Baina, klaro, hor gertatu zitzaigun, un kumulo de cosas, eta azkenean, baina egia da, beste gehienetan, igual hori, hasi horretik bat edo bi gaten dituzu, asko jota 3, eta gero kontzertu dago, eta dena desmontatu, kargatu, ez daukazu gogorik, ez daukazu... Hartzen dituzu pare bat, izerditzen dituzu hor, gainean, taula gainean, eta listo. Eta gero bai errekuperatzeko beste bat edo 2 bota, dena jasota dagoenean azkenengo trago bat eta txera hori baina listo. Por cierto, Podrosorri nolak jajaja bai YouTubeen ikusi naben dara gutxi, zer ikusi YouTubeen? Ez tegi izango gure Berinkolako kontzertua, ez? Ez ziok hori YouTubeen, nia ez ziok, ez? Ja bildurtu irauk, A ver, kontzertu aurrera atera bazen duten, etzan horren txarra izango, gitarrizketa, gitarrizketa, zetik, vale. A ber, aurrera atera genuen, baina teknikoak eman zigun pendrive baten, nahi dezue gorde dut kontzertu guztia, no seke, eman zigun pendrive-a, eta nitan, baina zeuden pifia batzuk. Bai.
Bai. Zuek entzun dagoak, ez? Bueno, aurren egon gozana, seguro, zelauko aktitude honadekin honek, ez? Esan beharra dago, gu, zeudela igual 10 pertsona guri begira, en plan, etzan ez dara izan kriston kontzertu masifikatua. Baina, bueno. Venga, guazen gustoekin jarraitzera, 10 minutu, 15 minutu dauzkagu. Eskerrik asko Zitalko raid horregatik. Raida da bera direkto bat egiten ari zela eta bere jendea bidali digu gure gara. Orduan, eskertzen diot. Hori da. Nahi dut orain Dream Team bat, bale? Nahi dut zuetako bakoitzak egitea zuen Dream Teama. Dream Teama, hori, talde rollo supergrupo bat bezala, ez? Eta izan daiteke realista, izan daiteke totalmente realista ez dena, bale? Bla, rollo, nahi bat zuen jarri lehik zuen Nacho de Felipe Dave Lombardorekin, edo rollo, nahi dezuena, egin dezakezu nahi dezuena. Eta da beste erabat galdetzeko zuen baterista favoritoa, zuen basujole favoritoa, bueno, pixkatu hartik, abeslariak. Wow. A ver, gitarrista Jimmy Page. Mi kasua Jimmy Led Zeppelin. Bakoitza Musika da, nahiz da, ez da hit. Ni egia esaten baizut atzerriko musikarekin oso galduta nabil. Ez dut apenas entzuten. Euskal Herri mailan orduan nahi baduzu ez dago inongo arazorik, Gorosabel Arruti. Aha, hostia, interesante. Baterian Bullet for My Valentine-ko bateri jolea. Vale. Eta basuan ofunkilokoa. Vale. Eta abesten? Aitor? Aitor eta... Biak batera. Eta bai. Ja, izango zen kristona hori, Kontuz, Kontuz. A ver, igual Bullet for My Valentine-eko baterista kontratatzea zaila izango zaie, baina, bueno, igual beste norbait egin dezakete zerbait. Asier Googleen ari da begira. Bai, ez bez... Bueno, jagitiko ez ordu zan bat, ez be. Zera, neuke kantante Bon Scott. Vale. Bon Scott. Gitarrista Jimmy Page. Beste gitarrista, bajista Richard Bona. Osa hori da, mediko kamerundar bat, jazza, funkia, danetai jotzen duena. Vale. Eta bateria... Nuke jakingo zin esan, esan. Ez toka belarri honek bateriak entzuteko esan. Ez toka belarri honek. Bueno, bateria gabe, orduan. Bateria gabe. Jazta, bueno. Jazta, bai. Nuke esango, nuke jakingo, eta... Keba. Ados. Ikusteko falta zaizuen kontzertu bat. Orain arte ikusi ez dezuena, baina nahiko zenuketena ikusi. Ni platero ditun kontzertu bat. Ez dakit, jai batzuetan, esalaz nahi jai batzuetan. Asgard. Ez dezu ikusi oraindik? Ez dut ikusi. Hostia, aprobetxatu, bai dira bain kontzertuak ematen, Ados. Nik ikusi nitu noin dala hilabete batzuk eta guapísimo. Nola kantatzen duen Asierren bilek, tío. Venga, nor berpiztuko zenukete? Bere kontzertu bat ikusi eta berriz ere zulora botatzeko. Hau da, tipoa berpiztuko da, joango da Algortara, joko du zuen aurrean kontzertu bat, eta bukatzen duenean berriz ere, plof, zulora. Bon Scott, tío. Es que, ojito, hori hau txain da partikularra... Berezia, Eta aktitudea, osea... Es que hori flipada hori, flipas. The Beatles ikusiko nahituzke gustora. Hombre, a ver... Eta denak zulora berriz, Eta denak zulora berriz. Eta Paul McCartney ere, zulora. Eta bai. Andra gizajoa. Vale, norekin jo nahiko zenukete kontzertu batean, da, kartela konpartitu. Eta, bueno, horrek suposatzen duen guztia, beraiekin pixkat harreman estuago bat euki, kontzertu egun hortan, zuek beraiek ikusi, beraiek zuek ikusi. Hori ez dela beti gertatzen kartela konpartitzen dezunean, baina, bueno,
Bizirik egon behar, bizirik dauzenak edo hila. Bueno, amestu dezagun, ez? Bai, igual, hori justo Beatlesak, bai. Osa, ez dakit, hain neuki behar dute kontatzeko eta musikari buruz hitz egiteko eta nondik horrek. Hain beste apurtu zuten, ez? Ez dakit, bai, ez dakit. Marley, bai. Marley. Niri gustatuko litzaidake gitarraren aldetik edo fitorekin izatea, adibidez, kontzertu batean, eta bestalde, parkatu jendeari, baina Rauw Alejandro edo Luis Fonsi. Bueno. Rauw Alejandro. Respira. Rauw Alejandro. Ostia, niretzako ederra izango litzateke, euskal reggaetoia gora iritsiko zen, barkatu, baina ez dugu gaizki. Nik ulertzen dut, eta aprobetxatu esateko, nik metaleroa izan da, eta nahi, anti-reggaetoia ere, baita ikasi dut denboraekin, musika estiloak direla eta jazta. Gero, industriarekin eta kapitalismoarekin hitz egin dezakegu nahi duguna, baina, bueno. Eta nire akademiako konboetako batekin direla, hori 14, 15, 16 urteko gaztetxoak, nola motibatu alde dut hauek, kantu baten gozatzera edo, eta jo enuen despacito, tio, eta jazta. Eta esate zidan beste tipa batek, baina nola egin dezakezu hori, gainera zeu aukeratu zenuela, rollo indignauta bea. Eta nik en plan de, bueno, baina behaiek oso ondo pasatu zuten. Claro. Eta jazta. Eta jazta. Bai, ala da. Vale, falta zaizkigu 3 galdera, vale? Eta ja amaituko dugu. Orduta erdire iristen ari gara, así que perfecto. Orduan, galdera hau da, la resistenciako galdera, baina nere bertsioan. Orduan, lasai. Ez dut jakin nahi zuen oheko konturik, eta ez dut jakin nahi zuen kontu korronteko zenbakirik. Nahi dut jakin, zenbat gitarra dauzkazuen, momentu hontan, zenbat gitarra dauzkazue, eta bakoitza zenbat ordaindu dezuen. Hori bai, dir pikanton. Nik, bueno, eske, claro, normalean hau ez da egoten, eta heltzen zaidanera, eta daukat estrato bat, Squire bat, vale? Classic Vibe bat, gero daukat Epiphone hau Les Paul bat, hauxe, nahiko politxe. Bai, lehen ikusi, gorka jotezen zen, da, nahiko kurioso. Bai, da, gero daukat, takimine bat, akustikoa, letra akustikoa, Vale? Jumbo bat olan ganea brilla dauka, eta guapa. Gero espainola bat. Eta gero, bueno, bi espainol bata flamenko klasikokoa, neskaren familiako erentziz bat, da hor dago. Eta ez da, polla, bale. Gitarra jotzen jakiteko. La pasta. La pasta. Bai, Classic Vibe honek bali izango zeuen, ez dakit, 90 euro lako zerbait. Gero Epiphonea... Antzera, ez? Bai, bigarren eskuko, hirugarren eskuko hartu nuen, ez da hit... 300 euro da etzen helduko lagun bate erosita. Gero beste elektroakustikoa ere alako zerbait, 300 euro bueltan, eta gero besteak ez dakit, etxina hundia betean ikasike. Ados. Eta Gorka, zure kasuan? Jode, ni uste dut bere gitarra batekin pagatzen ditu dela ni dauzkadan bi gitarrak, ez baina kasi. Bai. Baut gitarra elektriko bat, ez dakitzen marka den egia esan, baina nahi baduzu Sosarena jakin, 220 euro olako zerbait izan zen. Eta bestea badaukat elektroakustiko bat, kalean erabiltzeko, eta hori 50 euro. Bueno, justo banuen bat Fender bat eta lapurtu zidaten, kotxean utzi nuen gau bat, bai mudantza egiten ari nintzen eta utzi nuen justo gau bat, baina etxe ondoan, eta bai desagertu nintzen eta berreskuratu behar nuen azkar bat lan egiten alizateko ere, eta hori, erosi nuen, eta... Tio, buah... Bai. Sentitzaia, ti. Bueno, baina, posik nabil nire gitarra urdinarekin. Ja.
Bale, bueno, berez, eskau galdera igual Luxe Samarraek, eta esan dezu internazionalki, adibidez Korkaik ez tekela igual jende asko kontrolatzen, baina alare egin egingo dizuet. Eta bueno, bota aldite zuen izanak eta listo. Nahi izkiat, zuetzat garrantzitsuak izan diren, edo influentziak izan diren, post gitarrista internazional, eta beste post Euskal Herri mailan. Ez dakit horren beste ezagutzen ditu. Ez bazarete bost eta bostera egizten, esan hiru garrantzitsuenak, edo bi, edo lasai. Eni gaztetan dalan gaz arruz slash. Bai. Ez dakit honena dan edo ez dan, baina superkarismatikoa beda. Eta bai, karke hona dan. Angus be bai. Angus ACDC, eskerrak, inoiz ikusitu dala, zuzenian da Jimmy Page be bai, klaro. Da... Daukatolan... No te creas, tu. Eta Euskal Herri mailan, hasier? Euskal Herri mailan... Euskal Herri mailan beti punkarrak. Osa, punkarra, baina karo, punkarrak izanak ez dakizkizu. Osa, ez dakiz egiten biperraken gitarristak ideari. Bueno, biperrakeko adi. Biperra, la poian da, bai. Aipatu dituzun talde horietakoa. Bai, hori da. Bai, hori da. Eta... Igual talentosuenak ere, baina, bueno, hortxe. Transmititu dizute zuri, influenziatu zaituzte, ezta? Hori da garrantzitsuena. Gorka, segire kasuan? Hola esango nuke kanpoko taldeetan gehien gustatzen zaidana dela Bullet for My Valentine, eta dituzten gitarra melodiak asko gustatzen zaizkit, orduan bi gitarristen artean ez dakit, igual soloak egiten dituenak igual hobeagoa da. Beraz, esango nuke hori. Vale. Eta Erik Sardinas. Zein da tipo hori? Tipo bat, hola... Stoner roka... Bai, roka hola iten duna... Sureñoa... Zen makina ia. Bai, makina bat da. Bueno, eta Clapton, claro. Clapton, a ver. Hortxe, bai. Eta Euskal Herri batean edo hemen gertu, noski Fito eta lehen aipatutako taldeetakoak ere. Ojo, bai, cuidadito. Bai. Bai. Ados. Orain bai, azkeneko galdera da, eta lehen erdi aurreratu duzun galdera hori egingo dizut, bale? Hau da, zer da gustatzen ez zaizuena? Baino, beti matizatzen dut azken galdera hau, oraindik eta ekstremoago, bale? Orduan, nahi dut, bueno, hobeto esan da, emango banizueke orain bertan aukera, mundu mailan, edo Euskal Herri mailan, nahi duzuen bezala, talde, barra artista, bat, eta bere diskografi osoa ezabatzeko, hau da, pertsona ez dugu hilko, baina artista edo taldea eta bere diskografi osoa ezabatuko dugu. Zein aukerakatuko zenuteke? Zenukete? Vale, Manolo García. Manolo García, pum, ya está, ez? Manolo García, el último de la fila, eta argaitzaizki bate gustatzen. Holan, vibrato askorekin kantatzen dutenak ez zaizkit askore gustatzen. Hore vibrato de... Bai. Medina Zahara eta horrek etzaizki bate gustatzen, bez? Ni Medina Zahara, ni Triana, tío. Ez da izarraiti, baina baten bat esatekotan, Manolo García. Dale. Eta gaurka zure kasuan? Ostia, ez dakit zer esan, egia. Ez? Egia esateko ez dakit, baina... Egongo da zerbait ez zaizuna gustatzen, hori, ez? Nik, a ber. Bai, ez dakit, Manolo Escobar edo ez dakit. Olako zerbait, esabatuko nuke. Ados. Bueno, eman dezu erantzuna guztizarrete. Eskatuko dizut azken gauza bat, bale? Bueno, lehen bukatu aurretik, lehen ere esan dizuet, baina eskerrik asko gonbidapena onartzeagatik. Eta eskerrik asko... Zuri luzatzeagatik. Eta ondo pasatu dezue, gustora ontzatea. Bai, hori. Niretzat hori da garrantzitsuena, ez? Reflexio puntu bat ere bai, Bai, buruari eman bertzaio, batzutan hemen, baina, bai, neu ere normalean egizan, ez uste desde leon elkarrezketarik ez naizena gustora egon, así que, hori gaur ere ikaragarri gustora, irutzeit, hori, podcast kuriosoa egin degula, polita egin degula, eta beretik ezela musikari, gitarrari buruz.
Eta eskatuko dizut azken gauza bat, bale? Biok, edo biotako batek, berdin dit, jo zerbait, gitarrarekin. Eta nik zuen gainetik improvisatuko dut, eta honela akabatuko dugu gaurko saioa, saio guztiak akabatzen ditudan bezala. Bueno, Potrozorrik egin du galdera bat, baina ja berandu harrapatzea gaituzu Potrozorri. Baina, botako dugu galdera. Zertu, nola ikusten duzu kontzertuak lortzeko euskal egoera? Gaizki, urrego galdera. Bai, bueno, ez da oso erreza kontzertuak lortzea, baina, bueno, egia esateko Mairirekin ez du batera oraindik kanturik, eta bai ditugu batzuk... Hiru dela itxita, da... Joder, ez zortea. Da, rebote, sonda bota ditugu, eta... Baina ez dago errez. Ja. Vale, esan zenbaki bat, batetik laura. Hiru. Vale. Ba, egingo diogu tipo honi. Hau da, raida egiten, lehen esan dizudena, raida egiten dutela hemen batzuk da, nire ikusleak bidali beste nonbaitera, orduan bidaliko ditut hirugarrena da Profesor Broman. Eta bidaliko dizkigu tipo horri, gure ikusle guztiak. Kind regards. Esate, Potrozorri taldea sortzen gabiz, eta horregatik albetzen dut. A ber, Potrozorri, nere ikuspegia, eta bukatu horretik honekin ja amaitzeko, nere ikuspegia da, dagoela nahiko jodido, eta komenigarriena dela, eta nire ikusi dudana dela, kontaktua baldin badauzkatzu, edo zein gazte asanbladatan, rollo gaztetxe baten, edo jai batzordetan, lagunan kontaktuak mugitu eta zerbait lortuko dezu. Hori ez baldin badaukazu, tokatzen zaizuna, a ber, momentu bat, zeske, katu honi gustatzen zaio sartu berrezuen lekutan. A ber, tere hona. Orduan, baldin badukak tiportako kontakturik, igual zehoze lortukoek. Bestela, idatzi gaztetxetara eman kriston kaka, idatzi tabernetara eman kriston kaka eta zerbait ateratzeek, kostatuta, baino ateratzek. Seguro bai, Hori. Kontenioa behar da, jolin, zuloak badago non sartu hori bai. Bai. Bueno, ba, nahi dekenean gorka. Hostia puta. Hor está. Bai, alright. A ver, ba, zerbait errezala. Eta bugatuko dugu hor. Eskerrik asko da, noi, agur. Aupa.